Iruñako udala eguzki maparen garapenean ari da lanean, hiriak energia sortzeko duen potentziala identifikatu ahal izateko aukera ematen duen ekimena. Hori 2030erako energia transizio eta klima aldaketarako estrategiaren barruan egonen da, eta balioko du hiriko estalki bakoitzak energia berriztagarria, fotovoltaiko eta termikoa sortzeko duen potentziala ebaluatzeko. Energia honen garapenaren lehen hilabete hauetan zehazten ari dirala hiriaren egungo egoera, energia eskariari, berotegi efektuko gasen isurpenari eta klima zaurgarritasunari dagokionez, nola hurrengo urteetarako ezarri beharreko helburuak. Helburu horiek definitzeko beharrezkoa da hiriaren egungo egoera eta horren etorkizuneko agertokiak ezagutzea. Ildo horretan, udalak Iruñako eguzki mapa garatzeari ekin dio Smart Cities institutuko kide diren Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikertzaileen eskutik. Lanak bi ekintza ildo izanen ditu, hiriak duen eguzki potentziala ebaluatzea eta Iruñan muturreko tenperatura duten puntuen analisirako hurbilpena egitea. Eguzki maparen abiapuntuetako bada eguzki energiak lurralde honetan potentzial handia duela, bai eta gaitasuna ere teknologia fotovoltaikoaren bidez energia elektriko bihurtzeko edo eguzki energia termikoaren bidez energia termiko bihurtzeko. Hoietako lehenengoa energia elektrikoa sortzeko iturririk merkenetako bat da gaur egun, eta bere moldakortasuna eta energia horniduraroko puntuetan bertan sortzeko aukerak potentzial handien duen energia berriztagarrietako bat bilakatzen dute. Bestea urtero hiria jasotzen duen eguzki energia bertako eskaria baino askoz ere handiagoa da, pertsonak, negoziok, industriak eta garraioa batera behar dutena kontuan hartuta, baina dena ez da erabilgarria, hori dela eta energia elektriko zein termiko erabilgarria sortzeko benetako ahalmena zehaztuko duen lehen lana garatzen ari da. Ikerketak 2x2 metroko analisi lauki hartzen du erreferentziatzat eta estalkien inklinazioa eta jasotzen duen itzala hartzen ditu kontuan. Horrela benetako datua emanen da instalatu aurreko puntuan. Paneleko metro karratu bakoitzetik aterako den aurreikusitako energia kalkulatzeko kontuan hartzen dira merkataritza panel ereduek dituzten ezaugarri teknikoak.